Maskarilla ikutu aurretik, eskuen garbiketa eta higienea egin behar da, orduan. Gel hidroalkolikoarekin, eskuak ondo garbituko ditugu. Dakigun teknika erabiliz. Orain maskarilla nola jartzen den azalduko dut. Bueno, maskarilla kirurgikoa erabiliko dugu. Horretarako, desberdindu behar dugu zein den kanpoko aldea, kolorea duena, koloreduna, eta barrukoa. Hau, kolorea zuena. Beraz, hartuko dugu hemendik gomatik, belarrietan ondo heldu, orain, gainean duen alambrea ondo heldu sudurrera eta betik tiratu. Eta ondo jarrita egongo litzateke orain. Zer, edo zer adibidez jan behar badugu orain, kentzeko teknika bera erabiliko dugu. Hau da, belarrietatik hartu, ondo kendu, aurpegia ikutu barik, sobre bat plastikozkoa zein paperezkoa erabili, belarritik dagoen, belarrien jartzen dugun gomatik heldu, poltsa ireki, eta ezer ikutu barik sartu. Poltsa ondo itxi, eta bakoitza berea gorde. Erabilera bakarrekoak direnez, bakoitza berea izan beharko du. Ezin dira elkar banatu. Orain, kasu praktiko bat azalduko dut. Adibidez, aktibitate batean gaude eta egarri gara. Zelan kendu behar dugu maskarilla? Bueno, aurpegia ikutu aurretik eta maskarilla kendu aurretik eskuen higienea egin behar dugu. Orduan, gelarekin eskuak ondo garbitu ikasi dugun teknikarekin, eta behin garbi ditugula, aurpegia ahalik eta gutxien ikutu gabe eta belarrietan daukagun tira hau bakarrik hartzen, maskarilla kenduko dugu. Orduan, hemendik hartu, aurpegia ez ikutu eta daukagun sobrean sartu. Berriz eskuak garbitu. Ura edan. Eskuak berriro garbitu. Eta maskarilla jarri. Eta berriz, eskua garbitu. Ya está.